Pero, jakula espetxeta bat egingo
Seguro no dagoela. Ohartxoa eman digute zuretzat. Eman. Ea zer esaten duen. Ja. Tuju. Daukagu zurumea. Ea. Garitu dugulako. Ako. Garituk dirua. Ua. Ez da horiek esaten. Pantza. Zertzeko tarrera da. Poliziari dentzu behar diozu. Begira gutuna zala artikalean elbide bat dago. Bai, poliziari dituko dio. Polizia, nire semea baitu dute. Zutxerena batez baliatuz, zakula azterketekin ondoren. Bai, badakit arrarba dela, baina horrela izan da. Bai, banoa pentsate dira horretaz altzea. Ui, barkat, nahi abatzada. Zue baitzaila zarete, eba zuen. Zer jatorrak, edukazioa, bere bidea utzi digute. Goazen arabilatzera, hauek ez dakite zer. Eta polizia ez da tontoa. Eta gutxiago ere poliziarik hoberena. Eskerrik asko niko benetan naizela esatea. Ez nuen zugartik esaten, txakurren gatik esaten. Bai, txakurra poliziari hoberena da. Egia da, berari esker konpontzen ditu. Ea ba, hartu txakurra eta guazen dut horretan. Goazen, baina, ez galdu biztak ikusti hauek. Susmagarriak ditu. Kaiola bizkartuko dugu. Bai, eta inari kontatu behar dio. Bera oso maltzurra da. Seguro izango digula zer egin orain. Oso idiona, goazen. Bere trape zer egiten duan hemen, baina aspertuta nago. Nitira, aurrerako diot amuletoari, horrela aita eta marengan pentsatuko du. Ez dut hemendik atera nahi, oso nago hemen barruan. Zer izan da hori? Entzun duzue? Beno, berdin dio. Jarraituko dut amuletoari distira ematen. Ez dudan atera nahi, ziez egiten nagoela. Baina berriro, nor da bilitxe egiten? Ni nahi bilitze egiten, zure amuleto barruan dagoen genio nahi. Nire amuleto barruan genio bat? Bai, eta orain kanpoan azkun hori. Zu nire amuletoa zeuden? Ez ez zera zantzen nire amuletoa. Oso komplikatu da zukuletzko. Baina ez, eta bai, nahi dudan tamaina izan nahi dudalako. Eta zure amuleto barruan 100 urte baino gehiago dela matza. Eta esioak eskaintzen dituzu? Bai, baina orain ez duzu nire laguntzerik behar. Eta gainera, paritzaile trapezuriek ateak zabalik utzi dute. Ara, egia da! Beno, segiz izan eta beste batean egongo gara. Agur, eta ez gaitu ziesta orduan. Hau tontuak, zabalik utzi dut atea. Eskapatuko naiz. Agur! Hemen daukagu, ondo gordeta. Non? Hemen zegoen, eta orain non dago? Ez dakit, alde bindu. Ikusten dut alde egin duela, baina zergatik ez zaituzu ikusten joaten bere bila korrika batek. Banoa.
Bere ama jakingo balu? Ez igurtzi gehiago, aterako naiz. Lasai, ez dizut minik egingo. Desio bat eskainiko dizut, baina azkena. Beste biak zure mazteak erabili zituen eta. Hau sortea, ekarri nire aurra. Hori zure gamba. Ez esan dut aurra, borrar zara? Egia zan bai, ez dut oso nentzute. Ekarri nire semea. Hori zure hobea. Agoitasune dago. Egarri nahi, ziturira noa. Pozik, etikaren nahi du. Itxara, mesea, zure namaituko dut. Nire semea zara, aurkitu zaitu. Aita, aurkitu zaitu! Bai, eta zu? Bai, lan bat egin Hemen gaude, txakurra, usain. Umea hau da, gure txakurra aurkitu du. Eskerrik asko, baina aitarekin nago. Ea, baiango gara beste ume bat hartzera. Nik ere bai, baina zara hori gure eten? Ike! Ike, hori zure gozatara eta egite zazturak. Eta pozik begira, zeren lanetan eraziko ditugu zuzeak. Txutxe! Txutxe! Gaxo eta prezioso! Txutxe! Txutxe! Gaxo eta prezioso! Honek dira maltura, bazen arrapatzera! Ducks and quack, and fish go blub, and the sea goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? Chasing mice and digging holes, tiny paws up the hill. Suddenly you're standing. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you need a friendly host, well, you communicate by more.